emika bombaz, 120 urte baino gehiagoko enpresa bat izanik, eta guk egiten ditugun pompak ba, fidegarritasuna balore bezala ba, hain lotuta izan da, guretzat oso era naturalean integratu egin dugu hemen remanufaktura bezalako prozesu bat, non gure bonpen ekonomia zirkularra fomentatzen dugun, lehenengo bizitza ziklo horri ba, beste bat ematen, ez? Emika bombaz bezalako enpresa batentzat kolaborazio pribatu eta publikoak oso garrantzitsuak direz edonolako garapenak egiteko, ezta? Eta ingurumen arloetan argi dago Ihobe erreferente bat bada, baina ez hori bakarrik, baizik eta industriarekin daukan harremana eta industria ulertzeko daukan hori kapazitate horrek ba asko lagundu digu gure remanufaktura prozesua ba barnean garatzeko, ezta? Azkeneko bi industrialtzak eta gero produktibitate aldetik eta kapital fluxuen aldetik optimizazio handiak ekarri ziguten, ezta, baina gaur fokoa ba errekurtzetan daukagu, ez? Industrientzat, enpresentzat nolabait argi eduki behar dugu gure etorkizunean gure arazoak rekurtso aldetik egongo direla eta beharrezkoa izango da gaur egunitik ja ba nolabait adaptatzea ba rekurso hoien eskasia edo koste handietara, ez? Energia, uraren eskasia, ja gaur egun daukagun seinaleak direz, eta horretan ibili beharko gara hurrengo urteetan, ezta?